azken hitzaldira etortzeagatik. Eta gaurkoan, jakin mina, sortzen duen gai baten inguruan hitz egingo du nire alboan dagoen Javier Aizpurua fisikariak, teknologia kuantikoak. Eta izan ere zer dira teknologia kuantikoak zertan oinarritzen dira, zeintzuk dira honen erabilerak. Galdera hauei guztiei argia emango die Javierrek. Javier, besteak beste, gure herrian daukagun Basque Quantum ekimeneko zuzendaria da, baita Donostia International Physics Centerreko ikertzailea, irakaslea. Javier ibilbide oparoko ikertzailea eta zientzialaria da, hemen ikasi zuen, baina txerrian ibili izan da, esaterako Suedian ero Estatu Batuetan, eta handik etorri eta bueltan nanofotonikaren teoriaz arduratzen den ikerketa taldea osatu zuen. Donostian dagoen materialen fizikaren zentroko zuzendaria izan da, eta argia eta materiaren arteko elkarrekintza kuantikoaren ikerketan murgildu izan da, eta orain ere ikertzen dihardu. Egindako lana dala eta 2022 urtean Euskadi ikerketa saria jaso zuen, eta kurrikulum honen ondorioz, dudari gabe bera islaria proposa dugu gaurkoan, teknologia kuantikoen munduan bidaiatzeko. Beraz, Javier, zurea da hitza. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xune. Haitzen atzu. Eta baita Euskal Herriko Unibertsitateko Kultura Zientifikoen katedrai, mila esker, eta mila esker zuei etortzeagatik ez gea asko, ez? Olako toki bikain eta poli baten, baina, nik Xunei esaten nion leheno, gaudenok entregatuak baldin bagaude, nahikoa, ez? Saiatuko naiz, ordu erdi bat, igual 40 minututura jungo naz, hitzaldia euskeraz izango da, baino, saiatuko naiz oso euskera simple baten, adieraztea gauzak, eta arazoen bat aurkitzen bat ezute edo, gero galderaren bat gazteleraz egin nahi bat dizute, bota gazteleraz lasai, eta nik eragitzen dizuet, ez? Osake, alde horretatik lasai. Orduan, gaurko erronka netzako da, adieraztea eta azaltzea, bai? Interruptoria, bai, horrelako, hobe. Erronka da, adieraztea ez bakarrik teknologia kuantikoak zertan datza, baizik eta egoera kuantikoa zertan datza, ez? Badaude hemen ikusten dut pare bat fisikariak eta zuentzako izango da pixka bat oso ezaguna, baina nik hitzaldia prestatu dut pixka bat pentsatzen persona batengan fisika eta matematikari buruzko ezagutza ez daukanik. Osake, alde horretatik lasai. Hemendik, edo hemengo audientzia, zeinek zeate zientzialariak edo fisikariak edo matematikoak edo ez? Zue bilek bai, altxatu eskua. Bai, bale, erki ba. Besteak ez, osake, perfecto. Azteko, nire hitzaldia, gustatzen zait, jendia aurre ikusteko zer datorren, ez? Nola dago egituratua, ez? Pasako den denbora desente, mekanika kuantika zer den adierazten, eta nola iritsi gea mekanika kuantika adierazteko. Ez da beharrezkoa teknologia kuantikoak ulertzeko, baina nik uste laguntzen dula hor, 10 minutu edo hartuko izkit, segurazki. Eta gero, pasako naz, teknologia kuantikaren bigarren iraultza esaten dana, adierazten pixka bat eta kokatzen testu inguruan. Eta gero, gustatuko litzaidake bukatzia konputazio kuantikoa nola egiten da, eta zertan datzan baita bukatzen. Eta segurazki ez ditenboraik emango beste, adibidez, komunikazio kuantikoan asko sartzeko eta hola. Baina, nik uste gaurko helburua izango litzateke zuek ideia bat, flash bat eukitzea hau zertan datza, ez? Nola baita. Orduan, lehenbiziko konzeptua, estatu kuantikoa, egoera kuantikoa. Zer da hori? Egoera kuantikoa estatu kuantikoekin jolastuko dugu, eta niri holako hizkuntza oso simple baten gustatzen zait kontraste hau egitea. Guk ohituta gaude gauzak partikulak bezala ikustea. Bola bat, pelota bat, elektroi bat, guretzako pelota bat izan daiteke, ez? Eta hori mundu klasikoan, holako partikula korpuskulo baten bidez adierazten dugu, posizio baten, masa batekin, eta oso
ukigarria, ez? Ukitezakegu, ez? Baina estatu kuantikoa kontzeptualki beste errealitate bat da. Eta niretzako intuitiboki eta rigor eza pixka batekin, nik adieraziko nuke edo azalduko nuke hodei bat bezala. Kontrasten puntu korpuskular zehatz bat ukitzen danaekin, ez? Eta hodeiai ze ezaugarri ditu? Hodei kuantikoa edo egoera kuantikoa badauka sakabanaketa bat. Ez da ja puntu zehatz hola ukitzen dena. Saiatzen bazea ukitzen sakabanatzen dela, desparramatzen da, ez? Eta gero, bere barruko egitura, guk horri esaten diogu fasea, ez? Baina gure barriko egotea nahiko komplexua da baita, ez? Orduan, estatu kuantikoa, eta gero erakutsiko dizuet zergatik behar ditugun estatu kuantiko hauek, fisikan eta munduan, zerbait prozesua adierazteko, beharrezkoa izango dira, eta lehenbiziko hurbilketa izango litzateke hauxe. Estatu kuantikoa da zerbait sakabanatzen dela barruko egituraekin, eta sakabanatze konzeptu hori da importantea, ez. Nola iritsi ginen estatu kuantiko hauek adierazteko eta zergatik dira beharrezkoak. Orduan orain 10 minututan, importantea ez da izenekin geratzea, baina bai ibilbidea nola eman zen mekanika kuantikara, hodei horretara adierazteko nola iritsi ginen jakitea, ez. Eta lehenbiziko eta izugarrizko importantzia daukan fisikaria munduan dan Newton, no? Isaac Newton, danok ezagutzen dugu, bakarrik hitzaldi osoan 3 formula daude. 3 formula. Hau da lehenbizikoa. Eta Newtonek esaten zuna mekanika klasikoan da horrelako korpuskulo zehatz, borobil, potolo bat indarra egiten badiozula, azelerazioa sortzen diozula. Eta hau da oso formula ezaguna, guk danak batxilergoan naiz eta letratan ibili, ikusi deguna, indar, berdin, masa, bider, azelerazioa. Hori, nire masa, nire sagarrari indar bat egiten baldin badio, mugimendua sortaraztiko dira azelerazioan bidez. Orduan, korpuskuloen mekanika klasikoa badakigu, oain dela, estangitzen bat mende, Isaac Newtoni esker. Newtonek, gauzak horrela dirazten diela, beraien masan bidez eta beraien pozizioen bidez, garbi zegon. Argia oso importantia da gaurko historioan. Newtonek esaten zuen, bere garaian argiaren izaera, argiaren izaera nolakoa zen, ez zeuden ziur. Ez zekiten argia korpuskulos edo partikulas osatuta zegon, ala uin bat bezalako zeo zertzan. Hori da, garai hartan ez zekiten osondo argia korpuskulos edo uin izaera zeukan. Eta Newtonek berak esaten zuen argia nolabait korpuskulos osatuta zela. Argia prisma baten kontra jotzean, nolabait banatzen zian eta berak esaten zu korpuskulo, kolore bakoitzeko korpuskulo bat ibilbide trajektoria diferentia jarraitzen zula. Orduan Newtonek izan zen, argia korpuskulos osaturik zegoela esan zuen lehenbizikoa. Munduan eta fisikan zerbait korpuskulo, gorputz bat baldin badago zehatzaola edo uina den jakiteko, zeire egin dezakegu. Oso esperimentu bitxia egiten dugu fisikariok. Bidaltzen dezu, zeo zer, hori ez dakizuna, zirrikutu baten bila, edo, ikusten bada, ondo hain, oain, zirrikutu errendija baten zehar, bidaltzen badiozu, aztertu nahi desun hori, beste aldean, korpuskulo bat baldin bada oso marra zehatza usten du. Korpuskulo edo pasatzen da, edo ez da pasatzen. Hori da bere izaera korpuskularra. Uin bat botatzen badiozu, eta 2 zerrikitu baldin badituzu, orduan 2 marra lortuko dituzu, ez? Pasatzen da, edo ez da pasatzen, 2 marra. Hori ikustean pantailan, esan dezakezu, gauza hau korpuskulo bat dela. Bere izaera korpuskularra dela, bodi bat dela, gorputz bat da.
Baina gorputz bat izan beharrean, uhin bat joko balu zirrikituen kontra, zer gertatuko litzateke? Zirrikitua beste uhin fronte bat osatuko lukela eta pantailan oso irudi difuminatua, sakabanatuta geratuko litzatekela. Horrek esan nahi du, pantailaren sakabanaketa hori, esan nahi du, honen kontra uhin bat jodala. Ez gorputz bat, baizik eta uhin bat. Zerbait uhin izaera daukana. Bi zirrikitu baldin badaukazu, orduan, zirrikitu bakoitzak berriz osatzen ditu uhin fronte berriak, eta pantailan osatzen dana da, guk interferentziak esaten dizkigunak. Interferentziak, uhin batena eta bestena, elkar interferitu dezaketena, eta horlako marratxoak sortzen dutena. Hori da, uhinen interferentzia. Interferentzian patroia ikusten badezu, badakizu, honen kontra joduna uhin bat izan dela. Hau, esperimentoa kontatzen dizuet, oso importante izan dalako argia, elektroien eta molekulen natura eta izaera zein den jakiteko. Hau da, Thomas Jaunek egin zuena argiarekin. Argiak bidalizun, bizirrikituen kontra. Eta bizirrikituen kontra jotzean, berak ikusuzu beste aldeko pantailan, ze irudi agertzen zitzaion. Eta berak ikusuzu zirrikitu baten irudi sakabanota geratzen ziola, eta bizirrikitutan interferentziasko patroia. Horregatik, Thomas Jaunek jakintzun argia uhin izaera zeukala, uhin bat zela. Gero, James Clerk Maxwell, eta hau da bigarren formula multzo, ja bakarrik bat geratzen zaigu, esan eta asmatuzun bere Maxwellen ekuaziotan, uhin hori osatzen zutenak zien eremu elektriko eta magnetikoak. Osa, zer da, uhina da informazioaren garatzea eta aurreratzea, baina zer garatzen da, zer ibiltzen da, kasu honetan, argiaren kasuan, eremu elektriko eta magnetikoak. Eta eremu elektriko eta magnetikoak konektaturik daude formula hauen bidez, eta orduan bataren aldaketa, bestearen aldaketa sortzen dio, eta horrela nolabait retroalimentazion bat dago. Eta hori da, argiarekin gertatzen dana. Eremu elektrikoa eta magnetikoa juten dira denborarekiko eta espazioarekiko garatzen. Orduan ja, oain badakigu, oain dela 2 mende, argia uhina zala. Eremu elektriko eta magnetikoen uhina. Baina bapatean, eta hau da gaurko hitzaldirako importantea, fisikari alemaniar bat etorri zitzaigun, Max Planck, 1900 urtean, eta berak bapatean esan zuen eta apostolatu zuen, argia ez zala uhin bat jarraia. Argia korpuskulos, energi paketez osaturik zeola. Hori izan zen Plancken proposatu zuen 1900 urtean. Eta horrek aldatzen zuen berriz, Jaunek eta Maxwellek ondo ezarri zituzten postulado guztiek eta ezagutza guztia, ez? Einsteinek hartu zuen Max Planckek hipotesioi eta aplikatu zuen efektu fotoelektrikoa azaltzeko. Ez da importantea. Bazan efektu bat, bakarrik azal zitekela argiaren izaera korpuskularra kontutan hartuta. Klasikoki, efektu hau, efektu fisiko hau, elektroiek nola arrankatzen ziren metaletik, ezin zen esplikatu, baino teoria korpuskularrekin oso ondo azaltzen zen. Orduan, Einsteinek gainea Nobel saria irabazizun honegatik, ez errelatabitatearekin. Honek eman zion Nobel saria Einsteini. Orduan ja, borobiltzeko eta laburtzeko, zer daukagu? Badaukagu argia urtetan zehar uhin bat izango balitz bezala konsideratzen genula, eta bapatean Plancken, oain dela 125 urte, esaten du ez argia korpuskulos energi paketez osaturik fotoia, energi pakete horri fotoia esaten diogu, pakete, energi paketea da, eta fotoiez osaturik zegola. Eta horri esker Einsteinek azten da efektu biziak esplikatzen.
Badago beste, ja bukatzen nahi naiz sarrera hau, badago beste gauza oso importantia. 1995 de Broglieck beste izenak ez dira importante gaur, baino jakin dezazuela, de Broglieck oso gauza importante esan zuen. De Broglieck esan zuen, edozein gauza mugitzen, bai gorputz bezala, bai korpuskulo bezala, baita uin bezala porta daitekela. Depende ze egoeretan dago. Eta horri, De Broglieck esan zion eta ditu zion dualtasuna, uin eta korpuskuloren arteko dualtasuna. Dualtasunak esanez, batzutan uin bezala portatzen diela objektuak eta beste batzutan korpuskuloak bezala. Eta orduan, horrek, eraman zuen, Germer eta Davisonek, beste bi fizikariei, horrelako esperimentu bizia egiteko. Argiarekin Youngek zirrikituen esperimentua egin zuen bezala, Germer eta Davisonek egin zuten baino hain elektroiekin. Elektroiek printzipioz korpuskuloak ziren. Beraiek, elektroiek zirrikituen zehar bidali zituzten, eta ikusi zituzten pantailan, beste aldeko pantailan, interferentziasko marrak. Orduan, ikusi zuten, elektroiek ere, nahi eta korpuskuloak izan, beraien uin izaera ager dezaketela. Hau, eta honekin bukatuko dut zerrera, hau oso importantea da, elektroiak, materiak, uin eta korpuskuloak bezala porta daitezkela, eraman zuen, beste gauzen artean, Schrödinger eta Heisenbergei 1925 beraien mekanika kuantikaren formulaziora. Schrödingeren bereziki, eta hau da azken gaurko ekuazioa, postulatu zuen materiaren uin izaeraren dinamika ekuazio baten bidez. Eta ekuazio horri esaten zaio Schrödingeren ekuazioa. Ekuazio honetan oso importantia da, zuk aztertzen desuna, gero estatu egoera kuantikoa izango da, elektroia, argia, zuk aztertzen desuna, objektu matematiko honi esker azter dezakezula. Eta objektu matematiko honi deituko diogu uin funtzioa. Uin funtzioa objektu matematikoa da, baina gure pensamenduan eta lehenago esan dizuedana gure odeia da. Guk elektroiak, fotoiak, molekulak, edozein objektuen dinamika, mugimendua azaldu nahi dugunean, beraien odeiaren bidez egingo dugu. Eta odei hori matematikan azaltzeko, guk matematikako objektu bat erabiliko dugu, uin funtzioa. Baina uin funtzioa da, zerbait hor egoteko probabilitatea nolabait, odeia bera. Bai? Ez, oso abstraktoa. Gauzak, ja ez dira gauzak. Gauzak difusoak, sakabanaturik dira, odeiak dira. Orduan, gauza baten mugimendua adierazi nahi dudanean, ja ezin dut egin Newtonek egiten zuen bezala bultzada eta azelerazioa. Ez. Oain, odeiaren sakabanaketa nire matematikan sartu behar ditut, eta bai energia mugimenduaren abiadura, elkarrekintzak, energia determinatzen dute. Baina formulazio matematikan nik erabiltzen dudana da odei bat, odei matematikoa, probabilitate densitate bat. Eta hori, fizikatik matematiketara pasatzea horrela egiten da, uin funtzio objektu bat horretan. Orduan, uain, sarrera pixka luze, baino nik uste beharrezkoa, badaukagu mekanika kuantikaren funtsezko unitatea, estatu egoera kuantikoa. Eta molekuletan, elektroietan, atomotan, mekanika klasika, korpuskularra hau, ez du balio. Ikusi dugu zenbait esperimentutan, ez bakarrik Einsteinen esperimentuan, baizik eta gero kontatuko dizuet beste esperimentuak, nun mekanika klasika, Newtonena, ez du balio. Guk jun behar dugu Schrödingeren odeira
esplikatzeko materia, uina, fotoiak, elektroiak nolak portatzen dian. Hortatik, beharra, egoera kuantikoen sartzeko beharra. 1925. Ze gauzak azaltzen dira adibidez? Eta berriz, gogoratu, hodei hau, estatu kuantikoaren sakaban eta horri, guk beti bere uin funtzioaren bidez azaltzen dugu, matematikoki. Baina nahi baldin badezute matematikaz ahaztu eta geratu irudiarekin, estatu kuantikoan irudiaren nik uste zehatzena eta gertuena da hodei batena. Baina oso hodei txiki-txikia, elektroi batena. Elektroia ezin dezu hartu eta mugitu, eskapatzen zaizu, hodei bat delako. Zer esplikatzen da adibidez, mekanika kuantikari esker? Adibidez, efektu tunela. Zer eragina daukan gauzak ja ez diela korpuskulo bat, baizik eta hodei bat? Adibidez, analogia makroskopikoan, zu korpuskulo bat izatean, zuk ezin dezu gurutzatu edo zeharkatu altuago den obstakulo bat. Gorpuskulo bat zea, eta ez daukazu energia hau soberan, orduan ezin dezu beste aldera pasatu. Baina zuk korpuskulo bat izan beharrean, hodei bat izango bazina, obstakulo honen kontra jotzen zea, eta hodeia sakabanatzen da, eta sakabanatze horren parte bat beste aldera pasatzen da. Orduan, izaera kuantikoa, estatuaren izaera kuantikoak ahalbidetzen dio beste aldera pasatzea. Klasikoki, inoiz ezin izango zenuke pasa, baina hodei bat zehalako, estatu kuantikoa bat zehalako, obstakuloen kontra jotzean, sakabanatzen zea eta beste aldera pasa zaitezke. Efektu tunela kuantikoa. Efektu tunela bakarrik efektu kuantikoa da. Klasikoki ezin da esplikatu. Eta hau, esperimentalki ikusi da. Zuk hemen detektore bat jartzen dezu, eta ikusten dezu, elektroiak, naiz eta kriston altura eukitzea hemen, beste aldera pasatzen dutela. Eta fizikan esperimentalki zerbait konprobatzen denean, orduan, nolabait, gure eredua eta gure deskribapen kuantikoa balidatzen du. Bai? Orduan, mekanika kuantika sofistikatu abstraktu honekin, oain gauzak ez dia gauzak, baizik eta hodeiak. Horrekin zer egiten dugu? Junden mendian zehar, gauza pilo bat egin dira. Mekanika kuantikari esker. Izaera hodeikor horri esker. Eta hemen lau hautatu ditut. Bata mikroelektronika. Transistoretan eta gure mugikorretan erabiltzen ditugun txip guztietan, milioika eta milioika transistoreak daude. Horko transistoretan elektroiek mekanika kuantikari esker gauza bitxi horiek egiten dituzte. Eta pasatzen dute toki batetik bestea, hain tamainu txikietan bakarrik hodeiko mekanika kuantika horrek azal dezake hemen gertatzen ari dana. Semieroalekin eta hori. Orduan, mikroelektronika mekanika kuantikaren arrakasta adibide izugarri bat da. Bestia, oain, erresonantzia magnetiko nuklear. Oain, gauzak ikusteko kaltegabekoa, oso era kaltegabekoan, osasuna ikusteko, tejiduak eta azala eta dana, espin nuklearraren estatu kuantikoak azaltzen dira. Eta espin nuklear kuantiko hoiei esker, kontraste bat sortzen da, eta zuk irudia lortzen duzu kaltegabekoa. RMN, resonantzia magnetika nuklear, askotan igon digutena osakidetzan, mekanika kuantikari esker azal daiteke eta posiblea den. Bakarrik mekanika klasikakin ezin da ulertu. Farmako eta materialen diseinua eta lotura kimikoa, enlaze kimikoa. Enlaze kimiko guztia dira mekanika kuantikoaren ondorio bat. Bakarrik farmakologian, industria kimikan, bakarrik uler daiteke zer gertatzen den, eta zer energia daukaten, eta zer erreakzio kimika ematen dien, mekanika kuantikari esker. Optikan, laserrekoa. Laser da fotoien aspektu kuantikoa, pakete hoiez, fotoiez. Laser
laserra da oso argi berezia, ez da eguzkitik etortzen zaiguna. Laserra da nolabait argi sinkronizatua. Eguzkitik etortzen zaigun argia da oso argia kaotikoa, etortzen zaigu edozen modutan. Laser batean, zu nolabait sinkronizatzen duzun fotoien bultzada hori. Eta horrik sortzen du argi mota berezi bat. Laserri esker zer egiten dugu gaur egun? Gauza asko, ebakuntzak, metalak moztu, tomografia koherente, irudikatzeko tresnak. Honekin esan nahi dizuedana da, mekanika kuantika ja junden mendian oso arrakastatsua izan dela. Orduan galdera da, zergatik daukagu gaur egun hainbeste zarata, hainbeste soinua teknologi kuantikoai buruz, gora eta bera, eta zer aldatu dan junden mendeko teknologiakin mekanika kuantika erabiltzen zuena, zer aldatu dan honekin konparatuta. Gaur egun, 20, 25, 30 urtetik ona, aldatu dana da, nolabait estatu kuantiko hauek, hodei hauek, fotoiak, elektroiak, spin nuklearrak, gauza hori guztiak, lehenago bakarrik erabiltzen genitunak, oain hasigea kontrolatzen, menperatzen, nahi degun tokian eukitzen, energi zehatz batekin jartzen, eta ingenieritza eta kontrol horrek ahalbidetzen gaituzte zenbait teknologi berriak sortarazteko. Nolabait, estatu kuantikoen kontrola eta ingenieritza eta beraien barruko egitura, guk fase esaten diogu baino, hodeien sakabanaketa eta barruko egitura erabiltzen hasten bagea, horrek ematen digu aukera, oain kontatuko dizuedena garatzea. Zer da garatu ditzakegun gauza berriak? Teknologi kuantikoekin. Lehenago bakarrik hitz egiten genuen mekanika kuantikoaz. Oain hitz egiten dugu teknologia kuantikoaz. Zergatik? Oain teknologia kuantikoekin eta estatu kuantikoen kontrolarekin eta ezagutza horrekin eta ingenieritza horrekin gailu mota berriak sor ditzakegu. Zertan, eta hori da azken txampan kontatuko dizuedana. Lehenbiziko aplikazio teknologia kuantikotan, konputazio kuantikoak, eragiketak egiteko. Guk oain, konputazio klasikoak erabiltzen ditugu, txipetan, ordenagailutan, eragiketak, operazioak egiteko, kalkuluak egiteko, zeroak eta batak erabiltzen ditugu, bitak. Gero azalduko dizueto finago. Simulazio eta konputazioa antzekoak dira, gero azalduko dizuet diferentzia. Beste bigarren o hirugarren mota bat, komunikazio kuantikoak. Guk oain, seinale bat bidali beharrean, eto hain edo zeinek traba egin dizaiokela, edo hartu, edo gaku hartu, edo informazio hori lapurtu, oain estatu kuantikoen ezaugarriak menderatzen, zu posible dituzu, egoera kuantiko bereziak bidali, eta egoera kuantiko bereziak, bidez fotoia, argiaren estatu kuantikoak oso bereziak bidali, eta norbaitek interferitzen baldin badakizu interferitu dula. Orduan, horrekin lortzen dezu oso komunikazio seguruak, oso komunikazio zifratuak seguruak, komunikazio kuantikoak. Zer esan nahi dori, argiaren estatu kuantikoen ezaugarriak erabiltzen dituzula. Eta azken arloa, nun teknologia kuantikoak erabil daitezkenak, dia sentikortasun, sensorika eta metrologia kuantika. Estatu kuantiko horiek, eta hori da informazio berria, oso fragilak dira, oso ahulak. Esan dizuet, estatu kuantikoak hodei bat izango balira bezala diela, ez? Hodei hori badauka bere ezaugarriak, amplitudia eta barruko egitura. Baina edozein kanpoko aldaketa, naiz eta txikia izan, inguruneko temperatura, inguruneko vibrazioa, edozein aldaketa txiki bat desagertarazten dio estatuari. Estatua, hodeia horrela da, eta bapatean difuminatzen da. Horri fisikariok esaten diogu dekoherentzia. Hodeiaren koherentzia, hodeiaren egitura
desagertu dela. Eta hori da estatu kuantikoen erronkarik handiena. Estatu kuantikoak hasi gea menperatzen, kontrolatzen, ingenieritzen, baina beraien bizitzeko denbora, beraien egitura oso denbora gutxi mantentzen da. Berehala desparramatzen eta sakabanatzen da. Dekoherentzia pairatzen du. Eta orduan gaur egungo teknologiaren IBM, Google, konpainia handiak saiatzen nahi dira estatu kuantikoek iraunkorrak aurkitzen. Hori da erronka. Gaur egun dauzkaten estatu kuantikoak oso iraunpen motzakoak dira. Dekoherentzia azkarra daukate. Bueno, hala ere, no daukagu denbora, usune, 10 minutu, ez? Perfecto. Bakarrik 4 hauetatik konputazio kuantikoa azalduko dizuet. Ideia bat jasotzeko nola estatu kuantiko bat erabil daiteke konputazioa egiteko. Baina estatu kuantikoiek erabil daiteke hau danantzako. Azken puntuan, sensorika eta metrologia, erabiltzen du oaintxe bertan aipatu dizuedana. Nola odei kuantikoa, estatu kuantikoa oso fragila denez, fragiltasun horrek posible dugu, ahalbidetzen gaitu, sensor bat eukitzea. Adibidez, estatu kuantikoa horrela da, odeia, eta eremu magnetikoa edo temperaturarekiko oso sentikorra da. Orduan, pixka bat aldatzen, hain fragila eta hain sentikorra denez, temperatura pixka bat aldatzen baldin badu, estatu horrek desparramatzen da pixka bat. Orduan, nolabait estatu kuantikoi izan daiteke temperaturaren sensore bat. Oso sensore finena. Eta hori temperaturarekin, eremu magnetikokin, espinekin, eta zenbait magnitudekin. Orduan, estatu kuantikoen fragiltasun eta menpekotasun handioi erabil dezakegu sensore bat bezala. Hori da sensorika kuantika. Estatu kuantikoen menpekotasun izugarria erabiltzen duna. Azken 10 minutuak. Konputazio kuantikara jun baino lehen, igual hau prentsan irakurri dezue, baina oain, estatu kuantikoen potentziala ahalmena gauzak egiteko konputazioan, sensorikan, komunikaziotan oso estrategikoa da. Inor eskapatzen zaio, komunikazioak lortzen dituena modu seguru eta azkar baten, kompetitibidade eta abantaila bat izango dula, ziurtasun nazionalari dagokionez eta barez. Horregatik, azken urte hauetan, munduko estatuek, izugarrizko inbertsioak sartu dituzte teknologi kuantikotan. Hemen, hau, Kurekak konsultoriak egindako ikerketa bat da, eta hor ikusten dezute, adibidez, Txina. Urdin ilunean dago Txinan eta Erresuma Batua, zenbait bilioi baino gehiago, iaia 15.000 milioi dedikatu ditu Txina, azken urtentan, 2023an, Erresuma Batua, 3.500 milioi euro, badaukagu Amerikako Estatu Batuak, Alemania, Frantziak, zenbait bilioi, Rusia, Hego Korea, Australia ere, hor dago, oso jokalari importantea, teknologia kuantikotan. Geopolitikoki, gobernu guztiak aktibatu dira teknologia kuantikotan sartzeko. Teknologia kuantikak oaindiak ez dira helduak, asko egitear dago. Oaindikan ezin dugu menperatu estatu kuantiko horiek. Egia esan, inork ez digu esaten noizbait estatu kuantiko horiek menperatuko ditugunik. Baina guk badaukagu itxaropena estatu kuantiko horiek menperatuko ditugula. Eta estatu eta gobernu guztiek nahi dute trenaren gainean egotea, trenaren montatuta egotia. Trena oso abiadura azkar batean pasatzen denean, trenaren gainean esan edu. Oso azkar pasatzen baldin badia, ja igual ez duzu denborik izango montatzeko. Orduan, izugarrizko inbertsioak egiten ari dira teknologia kuantikoak garatzeko eta abantaila teknologiko horretan egoteko ja abiadura handian dagonean. Euskal Herrian ebai, nolabait gauza bera egin dugu. Eta ni, Bas Quantum ekimenaren zuzendaria bezala, konta ezazuket, justu Eusko Jaurlaritzaekin batera eta Araba, Gipuzko eta Bizkaiko diputazioekin batera,
oso ekimen importantea eta inbertsio importantea egiten ari dela, hemen Bizkaian, bikain programarekin adibidez, nun teknologia kuantikoak garatu nahi dien, enpresetan, funtsesko ikerketan, prest egon nahi dugu, hori trena oso abedura handian pasatzen denean, pues igual gu lokomotoran egotea edo gutxienez trenean montatuta. IBM-rekin akordio estrategiko bat sinatu dugu, eta akordio importante horri esker, hurrengo urtean Euskal Herrira etorriko da IBM-ko ordenagailu kuantikoren oso boteretsua, System 1, esaten dana, 125 qubits, oain azalduko izuet qubit bat zer den, eta munduko 6garrena izango da. Hasieran Alemanian jarri zan, lehenbizikoa, gero Tokion, ere bai, Japonian, eta beraien ekosistema gure Euskal Herriko antzekoa da, materialetan oinarritua, funtsesko ikerketan, eta gero, Quebekoa garatu zen, oso berrikuntzarako zuzendua, Cleveland da oso biozientziak eta medikuntzarekin zerikusia daukana, eta hurrengoa Seul eta Korearen ostean gurea izango da, Projected 2025-ean. Hau da ibilbidea, IBM erabiltzen du estatu kuantiko berezi batzuk, oain azalduko dizuet azken 5 minututan. Hauek dira horrelako ordenagailuak garatu dien tokiak, hori Fraunhofertik, Alemaniatik, esan dizuedana, Tokio, Cleveland, Yonsei eta guk oain Baskuantum hurrengo urtean, ez? Zer egiten du tresna honek? Konputazio klasikoan, gu ordenagailutan daukaguna, edo mugikorrean, edo edozein txipetan, logika binaria baten oinarrituta dago, ez? Hau da, bita. Bita da informazioen unitatea. Bita da, bai egoera bat 0 edo batean egon daitekela. Zuk 0 eta 1 pare horrekin, logika, zirkuiteria logika bat osa dezakezu. Eta zu behar dezu bakarrik 0 eta 1 horrekin jokatzea. Horri bit esaten dugu. Eta bita dago 0 edo batean, baina 0 edo 1 gure hautaketa arbitrarioa da. Posiblea da bai ala ez, edo adibidez, yes edo no. Hemen adibidez, transistoretan, ordenagailutan daukaguna edo mugikorretan, honek transistoreak ahalbidetzen duena da, korriente pasatzea edo ez pasatzea. Pasatzea da 1, 1, ez pasatzea da 0. Eta bi egoera horri esker, transistorea eta logika, zirkuiteria logika osatzen da. Hau da, adibidez, zirkuito logiko klasikoa, bit eta transistorez osaturik, eta orduan, ate logikoaz osatuz eta lotuz, zirkuito logiko klasiko bat lortzen duzu. Hau da, mikroelektronikan egunero pasatzen ari dana. Oain ze aldaketa izango dugu? Oain, estatu kuantikoak erabiltzeko aukera izango dugu. Oain, 0 eta 1, bai ala ez, edo korrentea pasatzen da edo ez da pasatzen, eduki beharrean, izango dugu gure odeiak, gure estatu kuantikoa, 1 eta 0, eta guain estatu kuantiko hauek badaukate oso ezaugarri bitxia informazio kuantikarako. Eta horri esaten diogu fizikan gainezarpen kuantikoa, superposizio kuantikoa. Odeiak direnez, ja ez diagorputzak edo egoerak bai ala ez 0 edo 1, oain estatu kuantikoak dira. Odei bat eta beste odeia. Eta odei horiek nolabait nahaz ditzaket. Nahazketa horri esaten diogu gainezarpena. Superposición de estados. Estatuen gainezarpena. Eta hori bakarrik mekanika kuantikoan gerta daiteke. Mekanika klasikoan ezin dezu bigorputz nahaztu. Baina mekanika kuantikoan odei izaera horri esker,
nahaz ditzakezu bi estatuak. Ordun, zuk nahasketa horrekin, eta honekin matematikoki adierazi nahi dut, nahazten dituzula estatu zero, zure estatu zero, pixka bat nahazten dezu, beste estatu batekin. Eta nahazketa horri, gainezarpen horri esker, guk ariketa, operazio, kalkulaketa berriak egin ditzakegu. Ez berriak, baina modu diferenti batin. Zeren oain, ez daukagu ja bat edo zero, baizik eta adierazten badegu egoera esfera honetan, esfera honen edozein puntua, infinito puntuak izan ditzakegu, gure estatuak nahi dugun moduan nahazten. Eta oain, operazio bat egiteko, kalkulu bat egitean, ez dugu egingo zero eta batekin, baizik eta erabiliko ditugu esfera guztien ahalmena. Eta nolabait, kalkulaketa hori guztiek aldi berean egin dezakezu nolabait. Hau ez da oso riguroso, baina da azaltzeko konputazio klasikoan zure operazioa, zure eragiketak sekuentzialak dira. Gehiketa, kenketa, biderketa. Hemen, estatu kuantikoek gaina sartzen, baina bata bestearen nahazten, eta dana hau sortzen, dana ez da sekuentziala, dana aldi berean, milioika eragiketa egin ditzakezu aldi berean, eta zu bakarrik azkenean emaitza lortzen duzu. Badakit oso abstraktua dela, baina kontua da, eta ideia orokorra geratzeko gaur da, konputazio klasikoan, korrientea bai ala ez erabiltzen dut, bat edo zero. Konputazio kuantikoan, bi estatu horien gainezarpena, superposizioa, eta horrek ahalbidetzen dit, milaka ariketak aldi berean egiteko. Ez sekuentzialki, baizik eta aldi berean. Eta hori da kalkulaketa kuantikoaren ahalmena eta potentzia. Honekin, ahalmen berri honekin, estatu kuantikoen ahalmen berri honekin, zirkuito kuantikoak osa daitezke. Baina zirkuito kuantiko hietan, eta bi estatuek nahazten, edo 3, edo 4, por cierto, honi bit esan beharrean, qubit esango diogu. Bit kuantikoa. Bit kuantikoa da, 0 eta 1 nahazten dituen egoera. Eta ahitzen desunean, eta egunkaritan irakurtze, bit kuantikoa edo qubit, hau da qubit. Estatu kuantikoen nahazketa hori. Horrekin, zirkuito kuantikoak osa ditzakegu, eta zirkuito kuantikoiekin eragiketa aldi berean egin ditzakegu askoz azkarrago. Hori da, estatu kuantikoen oso baliabide importantea. Bukatzen ja, hau da, estatu kuantikoen teoria, zer egin daiteken teorian. Baina oain, fizikariok, edo zertaz arduratzen gea fizikariok, planteamendu hau, oinarri honetaz, fizikara nola pasatzea. Ze entitate fizikoa sopor dezake, o eman dio soportea horrelako planteamendu bati. Oaintxe bertan, gaur egun 2024an, qubitak eta nolabait oinarri fizikoa bi estatu kuantiko hauek soportatzeko aukera hauek daude. Zenbait aukera daude. Konputazio klasikoan transistoria daukagu. Korrentea pasatzen da, edo ez da pasatzen, erdieroaleak. Hori izan da siliziozkoa. Hori izan da denborarekin geratu den aukera teknologikoa bakarra. Gaur, konputazio kuantikoan, oraindikan ez dakigu zein izango dan azken transistore kuantikoa. Zein izango dan estatu kuantikoiek 0 eta 1 soportatzen duen teknologia. Badaukagu zenbait aukera. Guk urrengo urtean ekarriko dugun Euskal Herrira, honetaz trasmoiak, korriente supereroaleaz oinarriturik daude. Horrek esan edu, korriente supereroaleaz, alde batera edo beste alde batera eginez, bata edo 0 nahazten ditula. Hori da, estatu kuantikoa sortzen dituena. Oso teknologia potentia da. Baina badaude beste soporte fizikoak, adibidez, ioi harrapatuak, estadu kitzikatuak,
siliziozko puntu kuantikoak, kubito topologikoak, diamanteko utxuneak, gaur ez daukat denbora azaltzeko bakoitza, baino jakin dezazuela, jendia, enpresa, gobernuak, ikerlariok, ikertzen ari gehala, zein izango de etorkizunezko aukerarik onena estatu kuantikoak soportatzeko, eta gainera denbora iraunkor baten. Lehenago esan dizuedana, hemen koherentzia denbora bat daukagu, baina guk bilatzen ari gea beste soporte fisiko hodei kuantikoiek mantentzen dituen luzerako. Hori da erronka gaur egun. Eta horretan ikertzen ari da. Mundu guztietako funtsezko ikerketa taldeak begiratzen dute sistema hauen, sistema kuantiko hauen ezaugarriak, zenbat luzatzen dira, zenbat irauten dute, zer egin daiteke, zein dira beraien ingenieritzako kapazitatea, horretan gaude. Eta sistema bakoitza oso espezializatua da. Eta kuantika eta konputazio kuantikoan egiten den modu berberan, beste teknologietan ere estatu kuantikoak erabil daiteke. Eta teknologia bakoitzean estatu kuantikoen ezaugarri berezi bat erabiltzen den. Adibidez, simulaziotan, hau da aplikazioak, simulaziotan, adibidez, molekula baten simulaziorako, ezaugarri batzuk erabiltzen dira, baino komunikazio kuantikoak egin nahi baldin badituzu, beste ezaugarri kuantikoak erabiltzen dira, kubitak eta gakoak egiten dira, hau gaur ez dauka denbora honen zehar juteko, baina jakin dezazuela, depende ze aplikazio teknologikoa eta ze egin nahi desun, estatu kuantikoen bat edo beste erabiltzen dezu. Adibidez hemen, bidaltzen dana dira fotoiak. Fotoiak, gainazartuak, polarizazioarekin, eta polarizazioaren arabera, 0 edo bat edo nasketa esan daiteke. Orduan, estatu kuantikoak hemen argiaren fotoiak dira. Geratu horrekin aplikazio bakoitzari, estatu kuantiko bat datorkiola. Eta bukatzeko, sentikortasuna, hori sensorika, metrologia, lehenago aipatu dizuedana. Zuk estatu kuantiko bat jartzen dezula hemen, estatu kuantiko bat honen ondoan, honek temperatura bat dauka, eta orduan estatu kuantikoa temperaturaren arabera, hau edo nasketa beste modu baten egiten du, eta nasketan arabera, zu bakizu esaten, temperatura hau da milikelbikin, oso sensore potentia da. Eta luzatu naz pizka gehiago, ez da oso erraxa, eta horregatik azken 10 minutan pizka azkar junaz, oso erraxa adieraztea teknologia kuantikotan zertan datzaten, ez? Teknologia bakoitza bere estatu kuantikoak bereziak behar ditu. Gaur ni saiatu naizena da, zuei, lehenbizi mekanika kuantikoan zertan datza, intuitiboki, nolabait, odeiana eta hoi, eta gero odeiaren ezaugarriek nola erabiltzen dian, konputazio kuantikoan eta beste teknologiaren arlotan. Baina jakin dezazuela eta gogoratu, mekanika kuantika bera eta teknologia kuantika, junden mendian ja izan degula toki guztietan, laserra, magnetiko nuklearra, resonantzia, mikroelektronika, eta bar. Oain egin dezakeguna da, estatu horiek askoz gehiago kontrolatzea eta menperatzea, gauza ez hobeto egiteko, baino beste modu erabat desberdinan egiteko. Hori da mezua. Eta oain horrekin ikusteet, luzatu naizela esente, eta bukatuko dudala. Eta ja deskamizau bukatu dut. Bueno, batek galderaren bat badauka, hauze da unea, eta altzatu eskua mesedez, gutxi gara, baina internetetik entzuten ari direnak, entzun dezaten ere zera. Ez dago, barkatu mostea, baina ez dago galderarik txorurik, edozein gauza galde dezake, eta gazteleraz edo euskeraz, berdin zaigu, ez, printzipioz, aurre, ja badago bat. Apa, ikusi dut gaur egun erosteko, etxean egukiteko ordenagailu kuantikoak salgai daudela, 8.000 eurotik egora, etxean zein aplikazio izan alditu horrelako ordenagailu bat izatea? Bueno,
lehenbizi esango dizut, ordenagailu kuantiko bat 8.000 euro. 8.000 esan dezu? Bai, minimoa. Osea, uste dut ezela... 8.000 euro kostatzen baldin badu, ez da benetako ordenagailu kuantikoa. Esango nizuke, ez? Badaude, merkeagoa dien ordenagailu ez, baino simuladoreak esaten dienak, ez? Simuladore kuantikoak. Oain aurkeztu dizudana da ordenagailu kuantikoa, eragiketak egiten dituna, akatsak mitigatzen dituna. Horrek esan nahi du, eragiketa matematikoaren erantzuna ematen dizuna. Zuk esaten dizuna, dia annealers edo simuladoreak, horrek egiten dutena ez da ariketa globalak edo orokorrak, baizik eta estatu kuantikoen egoera bat ematea. Zuk adibidez, molekula baten energi minimoa lortu nahi baldin badezu, kafeina, erakutsi dizuet oso azkar, kafeina, atomo gutxi batzuk dauzka, eta zu jakin nahi duzu, kafeina molekula horren funtsesko estatua, energia minimoa. Hori, ordenagailu klasikoan egiteko ezinezkoa da. Beharko zenuke hainbeste interazioak elkarrekintzat eta kontutan hartzea, 58 bit klasikoak beharko zenituzke. Baina ordenadore, simuladore kuantikozuk aipatutako ordenagailu edo simuladore kuantiko baten, zu jartzen dituzu 100 qubit, bit kuantikoak, eta berehala egingo lizuke kalkulaketa. Paraleloan egite dulako elkarrekintza anitzoi guztiak. Baina 8.000 oso gutxi iruditzen zait, ordenagailu kuantikoa, 100 bit kuantikoak ezin dituzu euki 8.000. Jartzen zuen, uste duz 8.000 zirela 9 qubit, eta garestiena 55.000 euro edo. Bai, horiek dira normalean oso kalkulaketa, eragiketa berezi bat egin dezakena. Ez da eragiketa orokorrak egiteko, baizik eta oso adibidez hori, energia funtsesko kalkulaketa bat. Simuladoreak esaten zaie horiei. Eskerrik asko. Baina, erabil daitezkenak eta erabilgarriak diela. Guk konputazio kuantikoan hasieran gaude. Guk oain teknologia elektronikoan, jonden urteko 40. hamarkadan, geunden bezala, ez? Txipak oso handia ziela, ez zien oso eraginkorrak, eta oain transistor eta txip kuantikokin zeo zer antzekoa pairatzen ari gea, ikertzen ari gehala, oain dikan oso hasierako garaian gaudela, teknologikoki. Eta ez dakigu, oain erabiltzen ari gean baliabidea eta konponbidea betirako eta definitiboa izango den, ala ez? Igual 10 urte barru beste konponbide bat edo baliabide bat egongo da, finala eta definitiboa izango dena. Javier, ordenagailua, datorren urtean etorriko den IBM-ren ordenagailu horrek, eragiketa multzo andana egingo ditu, baina zein izango da, esan dezagun, bere lan lerro nagusia zertara bideratuko da? Horrelako ordenagailu kuantiko bat erabil daiteke gauza askotako. Adibidez, oso lagungarria da horrelako konputazio kuantikoa optimizazioa behar duten arazoei aurre egiteko. Optimizazioko arazoak anitz izan daitezke. Enpresa bakoitzak edo gutako askok bat daukagu edo anitz, ez? Adibidez. Optimizazioko arazo zehatz bat, eta hau egin da ordenagailu kuantikoekin. 11 erakundeak badauka beraien salmenta postuak, ez? Estatu osoan zehar. Eta goizeko 9:00, horietako zenbait postu, absentismoa daukate. Langile bat, batean gaixorik jartzen da, edo egun horretan, iaia abisatu gabe, ez dijoa lan egitea. Eta batean, 11ko administrazio zentralean, goizeko 9:00 daukate ez dakitzen bat salmenta postu hor Espainia osoan, eta 223 utxik. Eta berkolokatu behar dituzte dana ahalik eta laizterren.
Zeren lanpostu horietan edo salmenta postu horietan ez dia tiketik saltzen, Orduan, konputazio hau optimizazioko erronka klasikoa da, eta konputagailu klasikoan egin daiteke. Klasterreko, ez dakitze, zenbait eragiketa egiten dituzu, eta 11 normalean goizeko eguerdiko 12tarako beraien tresna konputuzionali esker askatzen zituzten, zuona, eta berre egiten zituzten. Oain, aplikatu dituzte, guk ekarriko dugun ordenagailu bat horrelako kalkulaketak eta optimizazioko egoera horiek aztertzeko eta egiteko eragita horiek guztiek, eta oain, goizeko 10etan ja lortu dute berkokatzea. Ez da beste munduko, baino 3, 4, 5 aldiz azkarrago egiten dute horrelako optimizazioko arazoak. Baina hau da adibide bat, optimizazioko problemak eta arazoak edozein tokitan dago. Sare elektrikoaren sakabanaketa edo banaketa, demandaren eskatzearen pikua, ordua, tarifa, enpresa elektrikoak nahi dute optimizazioko arazoi aurre egitea, eta tresna konputagailu klasikoekin beraien muga dituzte. Honek albidetuko du, hau igual era azkarrago batean optimizatua batean egitea. Eta bar, enpaketatzeko, Amazon bezalako edo enpaketatzeko enpresa bat, bere almazenetako tokia dauka, baina pakete bakoitza bere volumena dauka, bere tamainua, hori optimizazioko arazo klasikoa da. Hori aztertzeko hainbeste variablekin, ordenagailu kuantikoa oso aproposa da. Baita. Hau da, adibide batzuk adibidez. Orduan, optimizazioan oso importantea da. Adimen artifizialekin nahastua, igual ere, adimen artifiziala gara edo bultza dezakezu baita. Orduan, hibridazio bat egongo da, adimen artifizialekin eta konputazio kuantikoarekin. Horrelako arazoi aurre egiteko. Beste galderarik? Eta emaitzak esaterako, noiz izango ditugu? Ordenagailu horren lanaren emaitzak nosa ikusten dira? Ja lortzen ari geha poliki, baina momentu honetan emaitzarik onenak edo puntazkoenak funtsesko ikerketan da, oinarrizko ikerketan da. Investigazion basikan ematen ari da oso emaitz interesantiak. Eta aplikaziotan horrelako optimizazioko edo ematen ari da. Baina momentuz arazoak dia, pixka mugatuak ezin dezu menperatuta kontrolatu hainbeste variable. Qubit, bit kuantikoen kopurua murriztua da, mugatua da. Oain IBM-koa adibidez, 127 qubit. Orduan, horrek muga bat jartzen dizu. Eta gehiago erabili nahi baldin badituzu, dekoherentzia, qubiten dekoherentzia arazo bat sortzen dizu. Orduan, hor badago kompromisu, toma idaka, zenbat qubit erabiltzen dituzu eta dekoherentzia nola kontrolatu eta bideratu. Hor dago erronka teknologikoa. Baina, oain daukagunaekin, zenbait emaitza lortzen nahi dira. Oain aipatu dizuedana, emaitza bat da. 11 hobetu du beraien optimizazioko, beraien langileen bidalketa hori. Galdera bat. Bai. Eskerrik asko, izaldiagatik eta. Nire galdera simplea, ekarritako edo etorriko den zera ordenagailu kuantiko hori konkretuki, zertara erabiliko dan, ikerketa berari buruzko edo gaiari buruzko ikerketan, edo alokatuko da enpresa zera pribatuei edo erabilpena. Babitu ja. Esango dizut zertan erabiliko den, baina ja posible dizut esan zertan erabiltzen ari dan gaur egun. Zeren IBM-rekiko kontratua sartzen du horrengo urtean etorriko den ordenagailuaren erabilera, baino ja junden urtetik ona erremotoan New Yorkeko ordenagailu kuantikoak gure ekosistema, ikerketako ekosistema erabiltzen ari da.
Orduan, azken urte hontan, eta 2024an, ordenagailu kuantikoa fisikoki etorri arte, gu erremotoan ja badaukagu zenbait ikerketa talde, Euskal Herri osoan, ordenagailu kuantikoak erabiltzen eta emaitzak lortzen. Eta ja badakigu zertan erabiliko den. Adibidez, hemen ikusten den Aitor Bergara, Euskal Herriko Unibertsitateko Quantum Centerreko zuzendaria ere bai, zente horrek badauzka zenbait ikerketa talde, eta ordenagailu hori erabiltzen ari dira guain. Fisika, energia altuko fisikaren faseak ikertzeko, spin imanak nola portatzen dien ikusteko, fotoien oso ikerketa funtsezkoa, oinarrizkoa da, baina ja egiten ari da. 10 slot daukagu, slot da ordenagailu kuantikoen denbora, eta 10 horietatik ia saturatzen ari gea. Gaur egun, Euskal Herriko ikerketa taldeek erabiltzen ari dira ordenagailu kuantikoan erremoton. Horregatik, ekarriko dugu hurrengo urtean, sloten kopurua bikoiztuko dugu, eta aurre ikusten dugu beharrezkoa izango da. Zeren ja lehenbiziko urtean, gure ikerketa taldeak erabiltzen ari dira ordenagailu kuantikoa, gaztek esango lukete bezala, asako. Osea, pum, beraien ikerketarako. Baina, momentu honetan, ikerketa funtsezkoa da. Zein da hurrengo pausoa? Eta usunek aldezuna. Enpresei aplikazioetan esartzea, ez? Eta horretan gaude oso estrategia, amankomuneko estrategia garatzen. Diputazioekin batera, bikain, beraldetikan, Gipuzkoako diputazioarekin, Arabako diputazioarekin, igual enfasi gehiagorekin, enpresetan, aplikazioetan, mundu pribatuan, erabiliko dula baita. Bai. Jendia berotzen nahi da. Nik ezakit ondo ulertu dudan ala ez, baina esan duzu egoera kuantikoak oso ahulak direla eta dekoherenteak direla. Pairatzen dutela, bai. Eta hori, ordenagailu kuantiko bat eraikitzerakoan, horrek limitazioak izango ditu. Orduan, nola dakizue, batean ez diozula bidaltzen operazio bat edo informazio bat ordenagailuari, eta estatu kuantiko hiek sartu dira dekoherentzian, eta orduan, zuk bidalitako tarea txartu egingo du, edo emaitzak txarrak izango dira, edo hor limitazio bat izango duzu, edo nola kudeatzen da hau, edo... Oso aldera onona da. Eta hori zuk aipatu duzuna gertatzen nahi da. Ordenagailua, qubit horiek, 127 qubit horiek eraikitzen dute, montatzen dute, eta gero kalibratu behar dira. Mikrouinekin, eta badaude teknika batzuk, eta kalibratzen da. Baina behin kalibratuta, eta qubit horiek gainezarpenako preste egotiaz gain, eta dana, zuk azten zea zure eragiketa egiten, eta dekoherentziagatik noiz behinka, qubitenen bat edo bi, dekoherentziaz sufritzen dute, eta desagertzen dute. Desagertzen dute emaitza, desagertzen dira beraiek, orduan, emaitza oso erraroa emango dizu. Orduan, ordenagailu kuantikoan, eragiketa zenbait aldiz egin behar dituzu. Ez bat. Eta estatistikoki, igual 1000 edo 10.000 aldiz egin behar dituzu eragiketak, azken emaitza lortzeko. Eta horri esker, posibezu akatz mitigatu. Hola esaten diote. Error mitigation. Eta posiblea da kalkulu horiek guztiak aldi berean egitea eta modu askar batean. Edo egon behar zaren denbora... Egiten dizu kalkulaketa bat, eta askotan kalkulaketa esan beharrean esperimentua esaten diote. Porque azkenean esperimento kuantiko bat da, eragiketa, estatuekin jolasten zu. Eragiketa bakoitza, aldi berean esploratzen duen, unibertsoi esploratzen duen eragiketa bat. Eragite bakoitza. Estatu kuantikoen abantaila hartzen duen eragiketa bat da. Eta gero hori bukatzean, beste bat egin behar dituzu. Eta beste bat, eta beste bat, asko egin behar dituzu. Eta bakoitza da unibertso guztioi esploratzen dituena. Ez da oie guztiak unibertsoa esploratzen dutena. Bakoitza unibertso hori guztia esploratzen du,
Eta hori zenbait aldiz egin behar dituzu estadistika lortzeko eta dekoherentzia identifikatzeko eta akatsak mitigatzeko. Bale, bale. Baina, osea, zuk esan bezala da, bai. Bale, mi esker. Zoratik. Beno, besterik ez badago, eskerrak emango dizkiogu Javierri, Zuei. odeien artean bidaiatzeagatik eta kuantika hori odeietatik lurrera ekartzeagatik. Bai, lurrera bultatu behar gara. Eskerrik asko eta hurren arte guztioi. Eskerrik asko.